Eguzki, ilargi eta lur ipuinaren ondoren, ariketatxo batzuk egingo ditugu. Beti bezala laguntzaileren bat espero dut. Anoa begiratzera, zuek baten bat ikusten baduzu, Abisatu, Ba, miau. Enau ikusi. Hau pasagutxoak. Ilargiaren ipuina entzun duzu, noski? Eta zerbait ulertu? Ala ilargian zeundeten benetan. Miau. Niri asko gustatzen zait ilargian egotea, eta Maiteren galderak ez erantzutea. Miau. Ez dakizuela zer den ilargian egotea? Nik irakatsiko dizuet. Ikusiko duzue, ez diot bat telekasorik egingo. Ia zerbait nabaritzen duen. Miau. Hemen zaude. Laguntzera zatoz? Ederki ba. Oso erraza izango da. Egingo ditugu hainbat galdera, eta galdera bakoitzak izango ditu beti 2 erantzun posible. Beraz, oso erraza da. Lehenengoa edo bigarrena. A edo B esaten dana. Ulertu duzu? C. Nola C? A edo B, 2 galdera izango dira. 2 erantzun. Ez ni konfunditu. Ederki hasi gera. Ai, katu zirikatu. Honek jarrera batzuetan ez da bat ere errexe izaten, Bueno, lagunduko didazu, ala zirikatuko nauzu. Katu zirikatu. Ea ba, hauxe, lehenengoa. Ilargi hasieran, etzen planeten jaietara joaten. Bai? Hori argi geratu zaigu. Eta zergatik etzen joaten, zein zen arrazoia? Soineko egokirik, ez zuelako? Ala bere burua itxusi xamar ikusten zuelako. Zein iruditzen zaizu zuri erantzun egokia? Erantzun egokia ez da zerutik eroriko, Bueno, aurrera jarrituko dugu. Ea gero laguntzen digun. Eguzkia jaietako izar nagusia zen. Baina zein zen arrazoia, zergatik bera izar nagusia? Dantzaririk onena zelako, ala jaiak beretxean egiten zirelako. Ze uste duzuzuk? Dantzatu eskatu, lokartu. Bueno, zuek lo zaudete? Ala jarraitu behar duzue. Ondo, ea, oraingoan ere, aurrengoan ere asmatzen duzuen. Eguzkik eta ilargik elkarri eskua eman zioten ba, gogoratzen duzue. Eta zegertatu zen eskua eman ziotenean batak besteari? Ez zuten ezer nabaritu, ala bata hotza eta bestea bero-beroa zela konturatu ziren. Ze uste duzu gertatu zela? Eta zu, Katutxo? Ze uste duzu? Miau. Eta baina mate egiten didazu. Paiako. Katu paiako. Miau. Nik zuri? Ez duzu merezi. Ai. Bueno, aurrera. Lehenengo jai horretan eguzki eta ilargi maite mindu ziren, ala elkar gorrotatzen hasi ziren. Ze gertatu zen? Bueno, gorrotatu, ez zaitut gorrotatzen, Maite. Baina katu, nekatu, zure galdera aspergarriekin. Miau. Ez dakit merezi duzun. Eta elkarrekin bizitzera joan zirenean, zertaz konturatu ziren? Berdinak zirela? Ala oso desberdinak zirela. Zertaz konturatu ziren? Moi, segin berdin. Ai, eta egunez, ilargi ikusten dugunean, zergatik izaten da, konfunditu delako, ala lur planeta faltan botatzen duelako, eta ikusi nahi duelako. D. Nola D?
Edo B, bi erantzun dira. Konfunditu zarela dirudi. Ez zara konturatu, ni zertaz ari naizen. Ba, katukeriatan, zertan arituko zara ba. Ai, eta gauez ilargi ikusten dugunean, eta egunez eguzki ikusten ez dugunean, alegia ez ditugunean ikusten. Zergatik ez ditugu ikusten? Gaixotu direlako, ala elkarrekin hitz egiten ari direlako hor ezkutuan, lur planetari buruz, alabari buruz. Zergatik? Bueno, hausetzen azkenekoa. Aizu ez diazu bat ere lagundu. Ilargian zeuden ala? Bai, asmatu egin duzu bete-betean eman. Asmatu, nik enuen ezer asmatu behar. Bueno, orduan zer? Txardinak emango dizkidazu. Txardinak? Bai, asko gustatzen zaizkin. Baina erantzun, maitatxu, miau. Txardinak oso onak dira. Baina emango dizkidazu, bai ala ez. Erantzun egokia da, nola bai ala ez. Ez da pentsatu ere. Hizkuntza ariketak egingo ditugu orain. Konturatuko zineten, ipuin honetan, behin baino gehiagotan agertu dela hain zen polita non, bai? Hain eta non, ezta? Adibidez, ilargia hain zen txuria non lotxa ematen zion, edo eguzkia hain zen ederra non ilargia maitemindu egin zen, edo eguzkia eta ilargia hain desberdinak ziren, edo hain ziren desberdinak, non ezin zuten elkarrekin bizi. Ba, horiek landuko ditugu pixka batean. Adibidez, egin genezake. Hain non, ze ona, oso txiste onak dira, hain non. Margarita, behia etorri zaigu. Kaixo, Margarita, zuk lagunduko diguzu? Adibide batzuk emango dizkiguzu? Bai, txisteekin. Ederra, oso ideia bekaina. Ea ba, botazazu txisteren bat. Ai, hau oso ona da. Behiura hain zen lodia. Non oearen bi aldeetatik erortzen zen. Bueno, gaixua behia. Pentsatu ea bazuen. Beste bat, ai, hau gehiago gustatuko zaizuen. Behiura hain zen altua, non jogur bat jan, eta estomakara iritsi zitzaionean kadukatuta zegoen. Ez dira oso ipuin berriak ez? Aizu, beste bat kontatuko dut, beste bat. Behi horrek hain zituen hortza handiak, non pianoarekin konfunditzen zuten kontzertuetara joaten zenean. Bueno, ona, venga, beste bat. Behin bazen behi bat hain argala, non esnea eman beharrean, pena ematen zuen. Bueno, Margarita, oso ona, baina behien txisteak bakarrik dakizkizu, ezta? Eta zer? Hain dira onak non, berdin da. Kaixo gizakiok, ilargi nauzue. Bai, badakin pagusamar hitz egiten dudala, baina kontua da niri isiltasuna izugarri gustatzen zaidala. Ta ez nago oso ohituta jendearekin hitz egiten. Planetekin bai, hitz egiten dut. Erakutsi behar dizuet jolas bat, hobeto pasa dezazuen. Ikusten zaituztet, itxialdian zaudete aspertuta, eta nik erakutsiko dizuet jolas hau. Txikitatik jolasten geragu, planetok eta sateliteok. Hauxe duzue, planeten jolasa. Marrazki batzuk egin behar dira. Bakoitzak, euki behar du, forma bat.
nahi duzuena, izarra jarri dut nik hemen, begia, behatza, botila, ilargia, espainak, belarria, arkatza. Eta orduan 2 lagun elkartuko ginateke, eta nik esango nioke nire lagunari. Zoaz, demagun. Ilargi planetatik, behatz planetara. Eta lagun horrek egin beharko luke, horrela. Ta nik, gero, joan beharko nuke beste leku batera. Berak esango lidake, zoaz, behatz planetatik, botila planetara, edo urrutiago, arkatz planetara. Eta nik ere joan beharko nuke, beti ere arkatza altxatu gabe, eta beste ezer ikutu gabe, ez planetarik, ez marrarik. Gauza komplikatuko litzateke, nik gero esango banio, zoaz, imaginatu, botila planetatik, begi planetara. Ben ja, buelta gehiago eman beharra dago. Eta imaginatu, joan beharko bazenute, begitik belarrira. Nondi joango zinatekete? Bueno, baina gero, alegia, planeta asko marrazten badituzue. Gero eta zailagoa da, tarik eta polita da, arkatza menperatzen ikasteko. Eta ilargian egoteko ere. Bai, moztu dut, ze halako batean, telefono dei bat sartu da. Planetak dira, bideo dei bat egiten ari gara. Bueno, ez dizue ajola ez da, beraiekin hitz egiten badut. Horrela jakingo duzu ez gertatzen den beraiekin ere. Kaixo ekipo, ze modu zaudete? Zer, Merkurio, ai, hor zaude, bai. Utzi aldizute ja jaietara joaten. Gogoratzen hain zen txikia, nonetzioten uzten. Artizarra, aurkitu alduzu zure ametxetako soineko merkealdietan. Beti dotore joaten da. Izugarriak dira, bere arropak. Marte, hor zaude, ze moduz karate hori. Norbait ausartzen alda orain zuri, diru zorroa lapurtzen. Ui, karpituko du. Jupiter, Saturno, hor zaudete? Bai, hor daude, bai, puzkerkari dira. Eskerrak, ez den iristen mobiletik, haien usaia. Oraindik babarrunak leikoa jaten dituzue, horrela jarraituko duzue beti, bomba fetido, Haf! Urano eta Neptuno horrere daude. Aizue, zuek, dantza klasetara joan barko zenukete, ni joan nintzen, nire dantza, bueno, ez da oso originala, beti berdina egiten dut, baina behintzat mugitzen nahi zuek, ez? Ze modu zadete, oso ondo iruditzen zait, bukaeran esan duzuena, esan dute festa bat egiteko itxialdia bukatzen denean. Baina proposatzen ari zareten jolasa ez zait gustatu. Proposatzen ari dira jolas bat, oso zikina, oso zikina, eta nik ez dut egin nahi. Zer, egiteko? Denok egingo dugu, baina denok edo bestera inorrez. Eta nik hasi behar dut, zergatik ni hasiko naiz. Bueno, bale. Dena prest daukat, egingo dut, baina behin bakarrik, Ai. Ondo da. Erronka onartzen dut. Ai, zen aska ematen didan. 1, 2, eta 3. Elurrari du. Egia esan, ez dakiz zertarako makillatu naizen. Berriz ere txuri nago. Baina zuek ere txuri bukatuko duzu, Aber, begiratuko dut zein den urrengoa. Urrengoa erronka egiten. Eguzki tokatu zaizu. Gero arte.